Oantzen iritsi naiz itxasotikan, eta oan ningo dugu daben kajabek leurrera atera jela emateko. Getariko portuan gaude eta Getariko txalupa da, eta oantzen sartu nahi moia eta ateratzen hasiko gara. Getariko kofradira. Saria goizo albote dugu goizeko lautan. Eguna imaino pixka leno. Hau da, maia bakarra. Eguna imaino pixka leno botor da saria, alban iten du arazen, movimentu iten du alban. Bake alalba ez den elagoa, ez? Saria. Bajura dira, antxoa eta egaluzea rapatzen duten barkoak. Hortze, gugea, lehatzaleak artez menores. Lehatzi gare, hemen gabe bost, eta hor dabe iru, zortzi. Baina bi amets eta kastillo handiak eta hongo dira egaluzea rapatzea, kasa. Barkoak izena du, koasta. Koastak esan nahi du, aurria, laproa diríamos, aurreko buelta, el abanico de adelante. Koastea, aurria. Txikia da. Txikia da eta hau etxeak jango dugu. Egiten dugu hau da solazua bogabante. Zaretik entzian zeituan zinta jartzen dugu, bestela bihatza bebakitxe badak azuta. Omandak hor bibiro bat atzian ditzen dit, bibiron zartu, urrenak geho etxean jateko, familiarekin. Arratzen egin bizitzak gorra da, baina holo kapritxua etxeak jateko solazuk eta baitere zarritan egiten dugu gauza.